Munduak guztiontzat beharko luke. Abnabi. Egunero bezala, Mikel ikasgelara sartu da bere tokian esertzeko asmoz. Aurten gela berria eta ikaskide berriak ditu, baina bere maila eta aulkia tokiz aldatu dituzte. Mikel oso urdurik ari da, galduta sentitu delako. Egunon, Mikel. Non etxeriko naiz. Lasai, Mikel. Itogin bat daukagu gelan eta konpontzera etorri behar dute. Bitartean, zure aulkia eta maila lekuz aldatu ditugu. Non etxeriko naiz. Lasai, Mikel. Ez da inbesterako motel. Norbera din modukoa da. Mikeli etzaizkio aldaketak gustatzen, gauzak planifikatuta egotea gustatzen zaio. Hori ulertu beharko genuke, ez da? Tipo arraroa da, etzaio gurekin jolastea gustatzen. Friki bat da, dena daki planetei buruz. Badirudi urruneko planeta batean bizi dela? Eguna pasatzen du margoak ordenan jartzen. Ez badaude bere gustura, estutu eta izerditan hasten da. Itogin bat dago eta konpontzen duten bitartean hemen eseriko naiz. Ados, entzun ditut zuen kezkak eta saiatuko naiz horiek erantzuten, baina lasaitu gaitezen. Mikelek zuekin jolastu nahi du, baina ez daki nola egin. Jokoaren arauak nola azaldu ikasi behar dugu. Mikel oso azkarra da gauza batzuetan eta motelagoa beste batzuetan. Planetei buruz adibidez, dena daki asko interesatzen zaiolako. Berak ez ditu gauza batzuk zuen modura ikusten, beretzat gauzak beti era berean egotea garrantzitsua da. Margoak adibidez. Egia esan, enuen inoiz gauza horietan pentsatu. Tipo arraroa eta bakartia dela, hori da uste nuena. Nik jolastu nahi dut, baina batzuetan zarata handia egiten duzue. Itogin bat dago eta konpontzen duten bitartean hemen eseriko naiz. Tira, neskamutiko jatorrak zarete. Horretan ez daukat zalantzarik, baina batzuetan ez dakizuen nola jokatu Mikelekin eta ulertzekoa da, batzuetan zaila delako. Baina hori guztia jakinda, orain ulertzen saiatuko gara. Eta saiatuko gara, hain zaratatsuak ez izaten. Mua! Besamotz eskuekin igurtzi. Joan